Borja Estonbak piraguismoan hasi zuen bere kirol ibilbidea eta bertan hainbat garaipen lortu zituen urteetan zehar. Europako 23 urte zazpiko txapelduna izan zen 2009an, eta seiako jaitsierako txapelduna ere 2018an. Ondotik, triatloira eman zuen jauzia, eta hor ere garaipen handiak lortutakoa da Estonba. 2023an Gasteizko Ironmanean hirugarren izan zen, eta aurten berriz txapeldun. Horrek Hawaiian ospatuko den munduko txapelketarako sarbidea eman dio, eta hori du orain begiziota. Eta hori gehiago ezagutzeko, edo bere ibilbidea gehiago ezagutzeko, hementxe dugu Borja Estonba. Kaixo Borja, zer moduz? Kaixo, oso ondo, eskerrik asko. Lehenik eta behin aipatu dugu, zure kirol ibilbidea piraguan hasi zenula, piraguismoan aritutakoa zarela, nola eman zenuen lehen paus hori, edo nola aukeratu zenuen piragua zergatik? Ni txikitatik oso mugitua zen naiz, energia askorekin, eta amak nire denbora beti kiroletan betetzen zuen, ez? Bai eskola kirolan, eta udan tenisean, karatean, eta mila kiroletan. Eta halako batean, ibaian paseatzen, edo ibaian dutik paseatzen, piraguak ikusi nituen, eta eskatu nion kutsio batekin hastea. Gustazo zitzaidan, hurrengo urtean errepikatu, eta azkenean Santiagotarrak taldean sartu nintzen. Pausu ona eman zenuen, ondotik garaipen handiak lortu dituzulako piraguismoan, aipatu dugu hasieran, Europako 23 urtez azpiko txapelduna izan zinela 2019an, 2009an, eta seiako jaitsierako garailea ere 2018an. Nola izan dira, bi garaipen horiek batez ere, zure kirol ibilbidean, ezakit garrantzia duten noski, baino ezakit zuretzat ere garrantzitsuenak izan diren. Bai, bi horiek urte askotako lanaren saria izan ziren, ez? Zeren ni txikitan ez neukan hola emaitza paregaberik, baino gero ja senior mailara sartu nintzenean, hasieran 23 azpiko kategoria horretan. Espainiako txapelketa irabazi nun, eta han Europako txapelketara joteko eskubidea, eta egia esan ez nun espero, ez? Europako txapelketara irabaztea. Gero seia izan zela urte gehiagoren lana, zen hasieran 2015an eta 2016an bigarren gelditu nintzen, 2017an atxeen hartu eta 2018an bueltatu eta irabaztea lortu nuen. Zein izanen da zuretzat, edo zein da zuretzat garrantzitsuena, edo, poz gehien, edo agian ezakit zuretzat aberasgarria izan den garaipena? Poza berdina. Lehenengoan askoz gazteagoa nintzen, eta naiz eta igual garaipen internazionala izan, pixkat bakarrik esango nuke ospatu nula, en Polonian nengon, nire amata izeba zeuden, baino oso jende gutxi. Nire nahi ere bai. Seian hango lagun guztiak zeuden, hemengo lagun batzuk ere bai juntziren, eta beste ez dakit, halako kutsua izan zuen. Ondotik, aipatu dugu, triatloira eman zenuela jauzia, piragualde batera utzi eta bertze, kirol batean sartu zinela, zergatik eman zenuen aldaketa hori? Ez nazkatuta, baina bai pixka nekatuta, nengon piraguismoarekin. Hainbeste urte eta gero, piraguan ia egunero entrenatzen, baina egunerokotasun horretan ja nekatua nengon. Eta erronka berriak nahi nituen, eta justo pandemiarekin, etxean rodillo bat neukan, bizikletan pixkat ibiltzen hasi nintzen, eta ikusi nituen kuadratloiak bazeudela. Hau da, triatloieko 3 kiroloiek gehi piraguan ahazten duten kirola. Eta hortikan sartu, azkenean piragualde batera utzi eta triatloian sartu nintzen. Zein da nabaritu duzun aldaketarik nabarmenena, edo kirol batetik bertzera pasatzerakoan, ezakit entrenatzerako moduan, edo, egunerokotasun horretan? Bai, prestakuntza guztiz ezberdina dela, ez? Piraguan, astean 6 egun, 7 egun piraguan zaude, eta triatloian 3 kirolak nahastu behar dituzu. Eta azkenean, egun batean, igeri egitera juten zera, horrengo gunean korri egitera eta bizikleta, horrengo gunean bizikleta eta gimnasio lanarekin ere bai nahaztuta, beraz, anitzagoa da.
Aipatu dugu hemen ere, garaipen handiak lortu dituzula, azkenean, kirolaria zarela eta agian ere pirauan pasatu dituzun urteak ere lagundu dutela, hortan ez? Baina, aipatu dugu hasieran, Gasteizko Ironmanean, 3. izan zinela pasaden urtean, 2023an, eta urten garaia, pausu bat aintzinera eman da, ez? Garaipen hauek ere garrantzitsuak izan dira, ez? Zuretzat edo, agian, kirolean segitzeko ere. Bai, oso, eta hori, berriro ere lanaren saria da, ez? Batez ere, orain, lehen asko entrenatzen banun, nik esango nuke orain gehiago. Ze, Ironman bat prestatzeko, asteburuan bota behar dituzu, igual, 4 edo 5 orduko bizikleta entrenamendua, gero trantsizio bat 18 kilometrotako korrika. Beraz, ordu asko dira, eta azkenean, olako sari bat lortzea eskertzen da. Erranen zenuke, urte guzti hauetan lortu duzun disiplina horren islada dela ere, ez? Edo, kirolari moduan ere urte pila bat daramatzazu, esaten dut disiplina horrek ere lagundu dizula oraingo honetan ere. Bai, batez ere prestaketa psikologikoa, ez? Ez igual hainbeste fisikoa, zen fisikoa aldatzen da, esango genuke, pirauan besoak gehiago erabiltzen direla, eta triatloian igeriketan kenduta, batez ere hankak erabiltzen dituzula. Beraz, desberdina da, baino esango nuke psikologikoki gogorra egin nauena piraguismoa dela. Ederki. Aipatu dugun azken garaipen hau, Ironmanean lortutakoa, horrek sarbidea eman dizu munduko txapelketan egoteko, Hawaiian ospatuko da, urriaren 26an uste dut. Eta, pentsatu dut, hortan zabiltzala, horren prestaketan, ez? Bai. Gasteiz eta gero 2 aste deskantso hartu nituen, zen oso garrantzitsua da, bestela gorputzak petatu egiten du. Eta hori eta gero, ja aste honetan prestaketa fisikoarekin hasi naiz. Naiz eta fisikorik ez egin 2 aste hauetan, beste lan logistiko asko burutu ditut, ez? Zen azken finean, hegaldiak begiratu, kotxe bat alokatu, pisu bat bilatu beste ahalik eta hurbilen dagoen jendearekin, ez? Eta, 2 aste nahiko estresgarriak izan dira, esan ere bai. Aipatu duzu, munduko txapelketa hortara joateko, ez dela soilik fisikoa prestatu behar, badira bertze gauza haunitz ere. Alde horretatik, kirol honetan erranen zenuke laguntza badagoela, aipatu dituzunak ez, hegaldiak behiratzeko, edo bertako egonaldia ordaintzeko edo, badituzu laguntzak edo zure aldetik da dena? Ez, nik lan guztia nik burutu dut, daukadan laguntza da nire neskarena, nire amarena, nire neskaren amarena, zen azkenean hainbeste ordu entrenatzeko, justo orain dela urte eta erdi txiki bat izan genuen ere bai, eta beraz gauza guzti horiek gestionatzeko laguntza behar da. Galdetuzunaren aldetik ez dakat babeslerik edo lako laguntzarik, beraz, norbaitek lagundu nahi badu, hemen prest. Nola egiten da hori, pesatzen dut babesle moduan, ez, zuri laguntzeko aukera egonen dela? Bai, noski, hori, azken finean, edonola, ez, batek dirua jarri dezake, baina beste batzuk, asko hartzen ditugu, gelak eta edariak eta olako gauzak, edonola. Hawaiiko munduko txapelketa horri begira ere, zein izanen da, bertan egin beharreko lana? Behin ere, aurretik egindako lan guztia aurrera ateratzea, ez? Eta froga den egunean, ondo ateratzea, eta zure buruarekin pozik egotea batez ere. Aurkariak ezagutzen dituzu dagoeneko, zeintzuk izanen diren, eta, zein izanen duzun begiz jota ere? Aurkariak 2, esango nuke, alde batetik klima, zen Hawaii badakigu bero asko egingo dula, eta hezetasuna ere bai oso handia dela. Eta gero, izenen aldetik nik ez nuke izenik jarriko, ez? Azken finean munduko txapelketa bat da, jungo diren kilolari guztiak Ironman bat irabazi dute, edo 2. edo 3. izan dira, beraz, maila izugarrizkoa izango da, eta ez daukat buruan izenik frantsesa hau edo aleman hau. Danak izango dira aurkariak, eta
danak oso zaila jarriko dute. Zein izanen da zure helburu nagusia bertan edo zer lortu nahiko zenuke bertan? Ba, alde batetik esperientzia bizitzea, baino beste alde batetik pues, egin dudan lan guzti hori frogaren egunean aurrera ateratzea. Eta etorkizunari begira, bukatzeko, zeintzuk izanen dira zure bertze erronka nagusiak edo, badakigu epe laburrean hau izanen dela, ez munduko txapelketa, hori bukatuta zer egin nahiko zenuke edo zer duzu hor begiz jota Bai, lortzeko? bi arlo desberdinduko nituzke, ez? Alde batetik, konpetizioetan badaude bi ilusioa egiten didatenak, ez? Alde batetik Zarauzko triatloia, zen zozketa baten bidez da, eta ez zait tokatu parte hartzea, eta hori gustatuko litzaidake Zarautzeko triatloian parte hartzea, eta antzekoa gertatzen da, baino ja Alemanian Roth Challenge-arekin. Oso txapelketa ospetsua ere bai, triatlon mundian, eta ere bai oso zaila da sartzea, eta gustatuko litzaidake bi horiek egitea. Eta gero, pentsatzen taula, ere bai gustatuko litzaidakena da, Irunen, bertan, nire herrian, konpetizio bat antolatzea, ez? Triatloirik ez da egiten. Baditugu atletismo, bai igeriketa, bai bizikleta taldeak, baina ez dago triatloi talderik. Eta agian hori kirola aurrera ateratzeko eta pixka jendeak ikusteko era bat da, ez? Konpetizio bat antolatu eta handik agian talde bat sortu Irunen. Bai, beti aipatzen dugu, ez, kiroletan edo kirol desberdinetan hasteko erreferenteak behar direla, ez? Kasu honetan, zu zara, hemengo erreferentea, triatloilaria, ez? Edo, garaipen handiak lortutakoa eta bertakoa, horrelako ekintzek ere lagunduko dute hortarako, ez? Ikustera eta jendea animatzera. Bueno, ni erreferente ez dakit oso berria naizelako, ez? Kirol honetan ere bai, eta ni ikasten ari naiz oraindik. Baina, gustatuko litzaidake, agian beste batzuk ikustea, eta ezaguna den kirol bat, baina agian aukerarik ez dagona egiteko. Hori da. Mila esker Borja gurekin izateagatik, hau dena kontatzeagatik, noski zorionak, munduko txapelketa hortarako sarbidea lortzeagatik, eta zorte ona ere, urriaren 26an, bertan Hawaien izan entzarerako, munduko txapelketa jokatzen, triatloian, eta, zorte ona, opa dizugu noski. Bale, mila esker zuei eta eskerrik asko.